Itxasontzi baten, noragoaz gaur. Euskal Herritik kanpo ez. Ez, hemen bertan. Sumaia de bat amotrekuko flixak ikustela. Ze politxak, eh? Bai, ikaragarriak. Leku zoragarri batean gaude eta gaina bere historia badauka. Bai, badauka. Hemen ulertzeko zer dan flixa, hemen dauzkagun estrato hauek. Demoran atzera jun behar gera, dinosaurioen garaira, gutxi gora bera. Orain dela egun damar... Jurassic Park. Más o menos. Ba, orain dela egun damar milioi urtera, ez? Garai horretan Euskal Herri osoa, Aragon eta Katalunia itxasondoan zeuden, eta itxasondo horretan metatzen dira material ezberdinak. Bai. Material bigunak eta material gogorrak, ez? Kontinenteetan euria egiten duenean, material guzti horiek erosionatu gastatu eta azkenean jartzen dira itxasondoan. Horrela sortuko dira flixaren kapa bigunenak. Eta kapa gogorrenak itxas tropikal hauetan bizi ziren animalien oskolak dira. Ba, orduan, horizontalki zeuden kapa guzti horiek, gutxinaka, bertikalki hasten dira jartzen, plaka iberikoa, uarte bazela, plaka euroasiatikoaren kontra talka egiten duenean. Pirineoak hartzen dira. Bertikalak ikusten ditugu. Horregaitik ikusten ditugu horrela. Gaur egun, zientzilariek, zientifikoek diote, hemen dauzkagun kapa hauek diruditela liburu baten horriak. Eta horriz, jungaitezkela irakurtzen mutrikutik, ona, Sumaiara arte, gure lurraren historiaren 60 milioi urte jarraian. Horregaitik handira hain garrantzitsuak, hemen dauzkagun flix hauek. Zemo, usodete, animatuta? Bai. Oso, bai. Eguro alde berra gainera, eh? Geoparkia ezagutzen zenuten edo ez? Bai, egun goera, bai. Bidai hon egin! Aio! Leire, bihartik aurrera ospakizun berezia izango dugu geoparkean, ez da? Bai, ba, biharrasten da geoparkien astea, eta, bueno, ba, ekitaldiz betetako aste bat. Egongo dira itzaldiak, erakusketak, irterak ere bai? Hori da, irterak izango dira asteburuetan zehar, eta izango dira doainik baita, eta bueno, ba, pixkat bertakuen dako, baina bueno, edo zein etorri daiteke ezagutzeko guk urte guztian zehar ditugun irteerak, ba, bat daukagu adibidez berria dana gainea aurten Olatzeko auzoan Mutrikun, eta bueno, ba, pixkat geologia eta basarri munduakin, tradiziokin lotuta da ona. Historia misteriotsuak ere badaude hemen. Bai. Daude kolabasulo batzuk, historia isente euskatenak, eta horietako bat, ez, aitzuriko kolabasuloetan kontatzen dutena da, aintzinan, urrauetan ibiltzen ziren korsarioak, beraien altxorrak uste zituztela sartuta, mendatako begietan, edo sorginaren begietan, ez, bi kolabasulo horietan. Pasakitelako hiltzen zirenean, beraien lankideak, uretara bota eta sorgina garraiatze zituela berainen altxorrera, ez? Gaur egun dakigu ez, korronteak daudela, korronte batzuk daudela aruntzera maten dituztenak, baina kondaira moduan oso polita da, eta barkoan kontatzen dugunean jendeari gustatzen zaio. Geoparkea oraindik ez baduzu ezagutzen, bada garaia, Zumaiatik Marta Elbira, Euskal Herria zuzenean.